Kaixo, mi esker denoi etortzagatik. Bueno, gaur, aurten lehenengo aldiz LGTBIQ+ zikloa antolatu dute bai Hernaniko udalak zein berdintasun kontseiluak eta horregatik gaudegu. Piskat orain dalako harrotasunaren hilabetea eta atera ez den translegearen barkatu. Eske piskat urduri nago. propuestaren legearen ez den esatera, ba, hortarako gaudegu gaur hemen, pixkat azaltzeko eta hortaz hitz egiteko, bale? Dakagu Katia Liminer, Brian Altimaz berez, eta Aitzole Araneta, haiek egingo dute pixkat haien aurkezpena. Katia Linazeko da. Bate, arratsaldeon, eskerrik asko gonbiteagatik, egia da, hasiera batean dudak izan itula hemen egon edo ez, Brian izanion bezala ez. Ba bueno, ziz persona bezala ez dakit egokiena nintzen ontaz hitz egiteko, baina Brianen gonbite bat izetz esatea zaila da. Eta, ba bueno, movimendu feministako militante bezala eta hortik transeskubien alde urteetan borrokatutako persona bezala, ba onartzea erabaki nun, eta hortik jardungo dut nik gaur dozeiatuko naiz behintzat. Bueno, eskerrik asko etorri izaretenen guztioi, eskerrik asko aguantolatzeagatik ez, eta okera mateagatik gure moiritziak betatzeko. Naizena Xamezela Braian da, eta loratuz lotu elkartetik transenduen elkartea, bueno, ordezkatuko. Bai, kaixo. Bueno, eskerrik asko ere bai, eta gaina oso leku elegantea jarri guzu, osea, que hori ere bai, esan barra da, kristo nozten ondokia jarri guzuela, osea, que mi esker, bueno, banina izaitzole, eta naiz sexologoa, berdintasun teknikaria, eta bueno, eta transaktivista, eta feminista, eta bueno, eta pixkat saltxa hontan ebai ba nahiko arbaino nago sarduta, eta bueno, ba saiatuko gea hemen pixkat, ba, ez dakit pedagogia pixkat iteko aukera, bueno, eta zuei bai, eskerrak, ze hau baita ere, hori berdintasun erraniko berdintasun maila ez, berdintasun kontseiluari eskerrak, eta zuei ere bai, Brian eta Maz, ze, bueno, ba, hemen balima gaude baita ere, ba, zuen iniziatiba batik izan da, eta, bueno, eta Hernaniko udaleko berdintasun teknikariak, eta, bueno, hemen jende asko dago, oza, gu gaude guain kamaran aurrian, baino, zakit, eske, nola igual dio oso nahiten duen, igual eskerrak emateko garaia da. Osea, eskerrak aldez horretik gebazten balima da. Eta, bueno, ba, pedagogia pixkatiteko aukera ea badaukagun. Eskerrik asko. Bueno, bai aurkeztu dira. Osea, que hasiko geha lehenengo galderarekin, bale? Zeintzuk dira lege honek aldarrikatzen dituen ezinbesteko puntuak, eta zergatik dira ingarrantzitsuak. Gaur hasi nahiko du, edo? Bai, aitzole. Ni, hasiko naiz. Bueno, ba, a ber. Legeakin, edo lege, bueno, zirriborroakin, esango genuke ez, egon dudan nahiko, postakit, zarata, eta nik uste bai, badagola kontu bat, oza, denborak bai ez du lagundu, ez? Jende asko, kuandikan, ez du ulertzen ondo, bueno, ba, transesperientzia daukaten pertsonen bizitzak nolakoak dian, oandikan ikustet, ba, ez dakit, plazaratu behar dala, ez dira, horren ezberdinak, eta nola jendeak ebai ez duen ezagutzen asko zuzenean, ba, egoera hortan dauden pertsonak, bai aurrak edo bai helduak, bueno, aida ere numerikoki ba, gutxi gehalako, ez, baino jendeak orokorrean, igual ez du kalean hori osan dezagutzen. Eta azkeneko urtean ebai pandemian kontu honekin, ba, jendea dagonean pentsatzen, osea, bildurra dakara lana galtzeko edo aurrea ezin du latea, ba, esatzen diote, baina hain ze kristo ari da montatzen oen kontu honekin gainera sondo ulertzen ez duguna, ez? Eta, bueno, ba, zarata hori montatu da, baita ere hemen alderdikerien kontuak ere egon dira, ez? Piskal kontua ariete bezala erabiltzen, eta nik ez eta alderdi bati bakarrikan apuntatzen, nahi? Zakit, nahiko kritikoa naiz, ba, gauzak azaldu gabe, hola, por dekreto egitean honekin,
Baino, bueno, nik uste bai, nahi gustatuko litzatekena garbi geratzea da, oain azalduko ditut, ba, laupa bostora printzipio nahiko garbi, ez dakit jendeak ezagutzen ditun, baino azaldukoet zein dan gaur egungo egoera, edo ze, bueno, zertatik anpasatzea behartzen gaituzten, eta hori, bueno, konpontzeko aleginetan egin dira ba, lege proposamen hauek ez da. Baina, bueno, azken finean, oza, kontua da, nik esan gonukena, besteak bezala gea, ez gea, ez dakit, sentimendu bat, edo sentimenduak balima gea, ba, gainontzekoek ere bai dauzkaten sentimendu berdinak dauzkagu, igual gure genitalak sorpresa gehi ematen dute, baina hemendikan urte batzuta agian, ba, lan hori eginda dago, eta genitalen inguruko honek ez du horren besteko sorpresa sortzen. Eta, bueno, ba, nik uste dut denok, ba, zela, aurre atean nahi dugu, pandemia guatzean utzi nahi dugu, egin, ezakit, ez ditugu gure lanak galdu nahi, edo, ezakit, gure independentzia eduki nahi dugu, eta gea, pues hori, lagunak, bikoteak, ezakit, laneko lankideak, gurasoak dauzkagu, osea, gainontzekoak bezala, ez? Eta zentzu hortan, ba, nik beti esaten dut, ez gehala, gainontzekoekin aldera duta, horren ezberdinak, ez? Baina egia da, bueno, ba, gauza batzutara, bueno, ba, behartzen gaituztela, eta adibidez, bueno, ba, hor dakagu, 2007an onartu zen estatu mailako lege hori, ez? Lei de cambio registral de nombre y sexo, deitzen zaion hori, bere garaian lei de identidad de género deitu zitzaiona, eta, bueno, ba, 2007az geroztik, bueno, ba, adibidez, nire kasuan, ez? Ni registroan izendatu ninduten mutil bat bezala, ez? Eta, bueno, Aitzol, bueno, de hecho, bat bakarri jarri diot, baina, bueno, dela suda un poco izena. Eta, claro, ba, nik adibidez, hori dana, ez? Adibidez, bueno, ba, lan batea juten bali manintzen, ez? Ikasketa bukatuta gero. Eta ikusten bali maninduten nola, eta DNI bat erakusten bali manun, basatuzuna mutian intzala, ba, nik hor pasan ditun urte batzuk lanik topatu gabe, ez? Etziaten esaten, etziatela horregatik hartzen, baino nabarmena zen, horregatik anez nindutela hartzen, ez? Edo adibidez, ba, osasun zerbitzutara, ez? Ambulategira juten nintzanean, ba, beti neukan, ez, arazo eta konflikto puntu bat horrekin, ez? Edo, oain dela gutxi gertatu zaitena, ba, egondu da medikazio baten, ez, hormona famatuak, egondu da desabastezimendu bat, hormonak ez ditu, ez daude, bereziki guretzako diseinatutako ezerrez, ez, oza, nik hartzen dudana da, ba, hori, menopausen sartu duan emakume batek hartzen duen medikazio, bueno, berdina, ez? Baina nire lagun batek medikazio hori aldatzeko eskatzen bali madu, ba, adibidez, behai, ambulategian, ba, eso, kabezerako medikoak aldatuko dio 10 segundutan, eta nik egin behar izan dut periplo bat Bilboaino, kruzeseko unitateraino, ze, klaro, nire historia agertzen da pantailan ez, eta transexualitatean egoera udagonean, ba, nire beste lagun bati 10 segundutan aldatzen diotena medikazioa, ba, nik imarret burokrazia pila bat pasa, handikan hilabete pila bat etara emango diate zita, eta gainea hori, ba, hartu bartet nire lanean jai, eta egun espresoki horretara dedikatu, ez? Olako gauzak dira, nahiko esanguratsuak, eta nik ustez jendeak, ba, koitu hauek aipatzen ditugunean, ba, ondo ulertze ditula, ez? Osea, zergatik, nire lagumati, 10 segundutan kabezerako meikoak aldatzeio bere, osea, behar duen, ez, tratamendua, eta nik egin behar dut hori dana, bakarrik nire historialean agertzen dalako, ba, hori, transexualitate egoera bat, ez? Bueno, ba, holako gauzak konpontzeko egin dira planteamenduak. 2007an ateazan lege horrek, gaur egun, bueno, ba, balio duen legea da, eta, bueno, aurreko egoerakin alderatuta, ba, egia da, 2007az geroztik ez diala genitalen ebakuntzak eskatzen, norbait legearen aurrean emakume edo gizen bezala errekonozituta egoteko, ez? Osea, 14 urte pasadia 2007az geroztik eta Estatu Espainolean badaude, eta baita ere Euskal Herrian, badaude
bari zakila daukaten emakumeak eta bulba daukaten gizonak, alua daukaten gizonak. Bueno, eta ez dugu 14 urtetan entzun emakumerik ezabatu danik. Bai, horren asko esaten da emakumeak ezabatuko diala, baina 14 urtetan ja legalki errekonozimendu horrekin badaude eta bueno, ni naiz hoietako bat, baina badaude emakumeak zakilakin jaiotakoak eta zakila daukatenak eta 14 urtetan ez dugu holako ezabapenen historiorik entzun, ez? Bai, entzun ditugu, bai, pixka bat historias pa no dormir, adibidez. Ba, nola errekonozimendu legal hori egiteko, eta errekonozimendu legal hori da erregistrora jun, eta erregistroan zure jaiotze folioa, ez, el folio registral de nacimiento hori, ba, aldatzea, eta zuzentzea, ba, jartzen bali mazun mutil bat nintzala, jartzea neska bat naizela, ez? Bueno, ba, hori egiteko, pasa behar da, edo pasa behar dugu, psikiatra edo psikologo kliniko baten aurretik, legalki, osea, legeak hori eskatzen du, eskatzen du profesional hoiek ematea zuri diagnostiko bat, bueno, ba, disforia, genero disforiaren diagnostiko bat, osea, azkenen genero disforia edo genero identitatearen trastornoa zer da? Bueno, ba, zure gorputzeko sexu ezaugarriekin, ez? Gaizki sentitzea. Claro, baina eske hor beste arazo badago, eta da, eta nik uste horretara joan behar dugula, gero eta jende gehiago dago ez dena horren gaizki sentitzen, bueno, ba, azkenen lanketa bat egiten dalako, eta uzakit, gure gorputzekin, ba, gainontzeko mundua bezala, apainitotara iristen gehiago, ez? Orduan, ze gertatzen da, ba, ez balima daukazu, uzakit, gaizki ez balima zea sentitzen, edo bereziki gaizki ez balima zea sentitzen zure gorputzarekin, ez? Bueno, ba, legeak esaten du, diagnostikatu behar dizutela, gaixotasun edo trastorno mental hori. Gaina, kuriosamente da, buruko trastorno bakarra ez dena burua lantzen sendatzen. Baizik eta sendatzen da, gorputzeko ezaugarriak aldatzen. Osa horrek ematen digu pixkat, aditzera ematen digu, ea buruko gaixotasun bat izan daiteken edo ez ezta. Bai. A ver, bai. Eta bigarren gauza esango eta ja paso emango ez, porque bigarren, o sea, beste bi neuzka, baina hori gero ateako da. Bigarrena da, ez bakarrikan diagnostiko hori eman behar dizutela, baizik eta gero bi urtetan ezin dezula zure dokumentazioa aldatu eta behartzen zaituztela bai ala bai tratamendu mediko bat jasotzera. Eta behartzen zaituzte, zenik ustet, oraindikan transexualitatea hitza aipatzen dugunean askok pentsatzen dute ebakuntza eta hormonetan, ezta? Baina eske badago jendea ez dala ebakuntzetatik pasako eta igual ez dala hormonetatik pasako, baina eske legeak hori egitera behartu egiten zaitu. Bai ala bai. Orduan, nik ustet nahiko dramatikoa dela eta aldatu beharreko zerbait, ba zure eskubideak aitortuta ikusteko legalki zure ibilbidea norbaitek kanpotik markatzea. Eta, ez dakit, medikuaren lana egitea baino gehiago, igual epaile baten lana egitea, ez? Eta arduan, bueno, batutela mediku horretatik ateratzeko helburuarekin aurkeztu da translegearen zirriborroa. Eta pilaten roiatu naiz, eta barkatu. Bueno, ez dakit zuek dakazuten zerbait egitzeko ni, edo pasako gea bigarren galderara? Ni gauza batzuk bai egituko nituzkela ez, beste gauza bat eskatzean han ustez bintzat legeakin da formakuntza arlo guztitan ez. Nunbaitea jo ez, bazkuntzan edo administrazioan ez, eta jakitea pertsona horrek zinun bardu onola tratatu ez. Ez dut maguztin zuk legeakin oskuan, eta dut maguztin pareta baten kontra jotzia. Eta hortaz gain ere gaituko nuke osakidetzan ez, ni adez ez, transmutilezatek izateagatik, ba, sartzen ezenean osakitza zita, horrezko zita eskatzean, ba, zindetela ginekologoarekin ez, itzortu eskatu zuzenean, ez, adiz. Ba, holako gazatxoak ere aldatzeko eskatzean, ez. Bale, ba, jarraituko dugu bigarren galderarekin. Zer suposatuko luke genero autodeterminazioa egotea? Eta gian hasiko gea Katalinekin. Bueno, nik uste dut
lege honen bueltan, eta Aitzolek oso ondo puntatu du, ez? Ondo dan asmasa handia, eta badago nik uste desentsazio bat, eta jende askori entzun diot, ez? Ematen duela jurista izan behar ezula lege hau ulertzeko, ez? Lege honen konplexutasuna ulertzeko. Eta bestalde, nik uste asko ridikulizatu dela baita ere, ez? Horren atzean dagona, genero autodeterminazioa esan da, fijate, herri honetan autodeterminazioa zehose badakigun, baina genero autodeterminazioa esan da, ematen dula, hau festa bat izango dela, non ni gaur jaikitzen naizen eta jungo naizen eta esango diodan paie jaune andreari, beitu, aldatu nazazu, eta bihar jungo naiz, eta frivolitate bat da hori esatea, ez? Batez ere, egun gure gizartean generoak daukan pixuakin. Onku egun kaletigoa zenean, norbait ikusten degunean, lehenengo jakin nahi dugun gauza, estra determinazio batetik, kanpo determinazio batetik, zer dan persona hori frenten daukaguna, ez? Orduan, genero determinazioa ematen da gizarte honetan. Hori gero debatitu dezakegu, aber hori horrekin zer egin, ez? Baina gaur egun, baditugu, autodeterminazioak esaten du, gutxien gutxienean, zuk aukeratu alizatea, lehen aipatutako kalbari horietatik pasagabe, zu norzeran eta nola nahi dezun sistema honen barruan dagoen oraingoz bi kasilla hoietan nu nahi dezun determinatu ez legalki. Horretarako tutela psikiatriko legal eta mediko bat pasatu behar ez izatea da lege honek proposatzen duna, ez? Zuk zure autodeterminazio guztiz jotea juzgadora eta esatea bitu hau nauzue. Honek beldurra asko ekartzen ditu eta ustetu horrengo galdera dela eta ez aurreratuko gehiegi, ez? Baina lehen esaten izuen frivolitate hortatik, ez? Festa bat, edo zeinik egin dezakela hori, frankamente, ojala, esan nahi dut hemen pixka bat astintzen dugun generoaren pixua gizarte honetan, baina ez dut uste orain txeko lapso bat egongo danik juzgadotan, ze hemen inorrek ez du nahi bera sentitzen ez den genero bat rekonozitua izatea, esan nahi dut inorrek ez du nahi ulertzen diazute, ez? Arau bezala, ze zerbait egetik oraindik 2008 batean markatzen ditugu egunak dituzten alabak bi belarritarkonekin. Ez degulako nahi, ez da kapotan doazten umeak konfunditzea berea ez dan generoarekin. Eta exagerazio bat ematen du, baina gaur eskola batean ondu naiz goizean, da 2008an jaiotako hiru klasetan egon du naiz, eta bi neskak bakarrik zituzten zuluak zizkiten zuluak egin jaio berritan. Orduan, ez esan nahi du genero autodeterminazioak, zuk eukitzea, zure buruaren jabe izatea, eta zuk eukitzea, eskubide hori esateko norzaren beste inorrek esan behar gabe, edo pasatu behar izan gabe, edo inorri frogatu gabe, ez? Zenik dakidala, cis personak ez digu inorri frogatu behar norgeran, ez? Inorrek ez digu galdetzen. Hori izan zen. Osondo, Brian? Gunoke horri ez, azkenean, esan bezala Aitzolek, azkenean, pasen behar gehalaz, psikiatra baten gatik, behaiek esateko ez, zehala, monozuzean, esatezuna ez. Behaiek ze eskubide ez, o zeintzu dia behaiek esateko bai edo ez. Gaina askotan ez aldenean ez da gaian jarriak ez, formakuntza hori faltan dako denean ez. Osa, inorrez da inorrez esateko ez, baino ustet behaiek are gutxi ez, ez takitela zer ez askotan gaia ez, orduan, ustet ere frivolitatea hutsa gala. Bai, erera bat, ados. Osa, ni gehituko nuke hori da, ez dugu, osa, gainontzeko ez bali madiete inor kanpotikan esaten ordean, ba, bueno, guri, bai, egia da, hor dagoela arau bat orain dikan ez, nik uste, haber, kontu honetatik dago, zalantzan edo jartzen da, osa, paradigma bat, eta da, genitalak diala norbait den horren espresioa, ez? Eta arduan, paradigma horri, buelta bat, martzaioz, ikusten dugu, bueno, ba, kasu batzutan desde luego, eta, bueno, orokorrean, nik esango nuke, genitaletaragun norgean mugatzea, ba, nahiko simplista, eta nik uste kaltegarria dela. Eta, adibidez, mugimendu feministarentzat, emakumeak alu batean bihurtzea ere, esango nuke, ba, atzera pauso asko ematea dela, ez? Eta nik uste hortxe gaudela burrukan paradigma horrekin, ez? Gure genitalak gu norgean definitzen dute, bueno, kriston garrantzia daukate, da zonalde bat, ikusten ez dana, gure bizitzaren 1980 batean, baino kriston pila markatzen duna, ez? Baino nik uste hor dagoela. Eta gero, oso, gauz bat oso garbi usteagatik. Ulertzen ari da, nik uste jendea termino horrekin edo kontzeptu horrekin, ez?
autodeterminazioa. Eta autodeterminazioa, genero autodeterminazioa. Bueno, tardun esaten dute, bale, eta generoa bali madia rol eta estereotipoiek, ez, esaten dutenak gizonak nolakoak izan bardian, eta emakume nolakoak izan bardian, eta inposak eta bat bali madia, nola autodeterminatuko gea horren inguruan. Bueno, nik esaten dut. A ber, debate teoriko bat eduki bar balima da, hitzak ze edukiz betetze ditugun izan ezagun, baina jendeak ez ulertzeko hau dela, hori zuk esaten zenuna Katalin, osea barra libre de orain jekin naizoitikan eta aukeratzen dut zerbait izatea. Berez, osea guk, osea nik uste dut inork ez dula aukeratzen transegoera batean egotea ze zailagoa izaten da, osea bizitza eta ardun nik ikuste ditut aurrak, ez? Osa, aur txikiak eta bereien familiak. Gurasoiek entzuna egin dut aurrari, baina aurrarek ez du aukeratu. Zer dan, bereiek ez daude aukeratzen aurrarengatik daudena da, entzuten eta onartzen. Eta nik uste autodeterminazioa hori dela. Gainontzekoek, zu ja norzean eta izaten jarraituko dezun hori onartzea. Eta autodeterminatzea, bueno, bazuk hartu nahi dituzun erabaki edo pauso horiek erabakitzeko almen hori izatea. Osea, nahi bali madet, ba, prozesu mediko batetik pasa, ba, pasatzea, baina ez bali madet nahi dut pasa, ez pasatzea. Hori da autodeterminazioa. Zure bizitza, zuk hobekien atorkizun bezala, bueno, ba, enkarrilatzea. Ez nortzean aukeratzea. Eta eske gauza bat esan dezunak ingeratu naiz, estereotipo eta rolei dagokionez, ez? Ematen du, eta oso oso injustoa da eta oso hipokrita da. Orain, persona transei egoztea, beraiek indartzen dituztela estereotipo eta rolak, ez? Non, gu, beste guztiok, bueno, ni justo nez adibide bat estereotipo eta rolak betetzen dituna, baina feminitatearen akzen nahi dut. Baina, orokorrean, gizartean, beste guztiak, komodo da honean, euneko oso altu bat, orain arazo izango da, transpersonek hortik pasatu nahi izatea edo ez, ez? Eta batzuk ingo dute hautsi horrekin, eta beste batzuk ingo dute bete, zein behar da bizi, ez? Ni goratzen ez, Brianekin asko ikasi nula ontaz, behin galetu zizutenean, ea zer, operatu zinen, edo ez, edo, eta esan zenun, bai, baina zuen gatik, edo, lakon bat bota zenun, edukatuago esango zen seguramente, ze Brian oso kodua, baina, ez, esatea, ez da, nire gorputza gorrotu dutela edo da, eske, jun ondartzara, jun ez, azaldu jende guztiaren aurrean, eta ni naiz indartzen dutena, ez, zuen begira da, ez, orduan, baita esatea, jo, daño, zen peino daukaten transek diran hori jartzeko berbatean, ja, baina zubitartean eroso zaude, ez. Orduan ikustet horre ere, gu daukagun montatutako txiringito binomia lau, ez, gizonak eta emakumeak, justo transek indartzen dutela esatea, oso oso injustua da, eta hipokrita xamarra da, ez, eza, joazen gizarte guztian, ahultzea estereotipo eta rol guzti horiek, eta gero ikus ezagun ze genero sortzen ditugun, eta horre ere, ba, seguramente autodeterminazio hori aldatuko da, eta kaso ez egu behar, hainbeste beharrukiko autodeterminatzeko, baina, spoiler, asko falta da horretarako. Ba, bai. Beno, jarretuko dugu, bai, demoraz larri gabiltza, osea, que, pixat, moztuko ditugu interventzioak, bale, ados baldin bazaudete. Bale, ba, leno esan dezu, eta galdetuko dut hain, honek emakumeen desagertzea ekarriko luke? Egin dezu piskator xarketa, baina norra sartzen da galdera honi erantzuteko. Xarketa egin dut. Wow. Ba, bota dezu. Pues a ver, hori gero. Txarla bukatzen a ber egite egun un poco de xarketa. A ber, claro, emakumeen desagertzea edo ezabatzea, ez? Pa, eske hori, osea, orain dela 10 urtetikan, orain dela urte bete arte ez dugu entzun emakumeak ezabatu dianik. Egon daiteke arriskua legalki edo juridikoki, nik uste, osea, debatea dela. Martxan dauden beste lege batzuk, ez, indarkeriaren legea, eta, bueno, ba, emakumea legalki ezartzen dutenak zendien lege horiek arriskuan egon daitezke, bueno, nien naiz jurista, baina nik uste torba daudela mekanismo batzuk, bueno, ba, ziurtatzeko hori ez dela gertatzen. Baina eske legerik idatzi gabe, osea, nahi esan ziaten badago, oinarrizko eta nazioarteko printzipio juridiko bat eta da lege fraudearena. Osea, lege bat
ateratzen balima da eta onartzen balima da, eta lege hori erabiltzen balima da, lege horrek ezartzen ez dituen beste helburu batzuetarako, hori da fraude de ley, eta hori penatua dago. Orduan, hori ja ez da hitz bat idatzi gabe, esan dezakegu, ez? Gero, jarri daitezkela mekanismoak, ekstrak, hori ez gertatzeko? Ba, jarri daitezke, baino neri, oza, eske nola, emakumen ezabatzea, horrela, orokorrean hartuta, eta kiten ditut ez pixka, como ciencia ficción distópica, ez? La pixka, emakumeak ezabatu, la mujer invisible, edo, la, eta nik esaten dut, ostras, eta zeba ez dugu aprobetsatzen gizonak iguale bai ezabatzeko, adibidez, oza, esatet, eh? Adibidez, aprobetsatzen gizon pila bat emakume bihurtuko dela, ze badirudi legalki emakume izatea kriston abantaia dauzkala, ze hori da beste kontu bat ari dela saltzen, ba nik hori proposatzen dut, eta proposatzei zuet, badara matzati jabetze batzuk proposatzen, baino arrakasta gutxirekin, mesedez, legea aprobetzen danean, emakume guztiak joan gaitezen erregistrora, eta bihurtu gaitezen denak gizon. Eta horrela, bazaki soldata arrakalarekin apurtuko dugu, ez daki patriarkatuarekin, ez dena hola interbentzio potente bat egingo diogu sistema honi, eta ez daki patriarkatuarekin amaituko dugu. Baina bueno, hori nik uste ez dala gertatuko, ez da horren erreza, eta gainera horrek ez du esan nahiko ez geanik emakumeak. Eta orduan nik beti adibide hori jartzen dut, esateko, bueno, ari bali madia esaten emakumeak ezabatuko diala, ba, kontrako adibidea jarriz, hausnartu dezagun, ea gizonezkoak ezabatuko dian, edo estian ezabatuko. Okay. Bueno, nik egia esan zela zet, oso ondo nertzen ez, nondik handatorren beldurra, ze nire bezala mutila naizela transa, ez, emakume transa daude, eta emakume izaten jarraitzen dute, ez, orduan nondik handator beldurra. Nik uste azkenian beti sortzeala beldurritikan, nire baino berago dauden pertsonak, ez, nire kolokan jarriko naute, eta ia kenduko diaten nire privilegio batzuk, ez, ja nire behien nahola, ez, hortikan sartzeala beldur guztiak, eta beti esaiatzea bestearen gainetikan egotea, ez, orduan horrekin puskatu imardara eta berdintasun hori bilatu, ez, ba, askotan, ba, ezagutzatik etortzen dian beldurra dialako, ez, orduan formakuntzan bidez nik uste asko lortu laikela. Bale, bai, pasako gara, ja, laugarren galderara. Euskal Herriko mugimendu feministak zer posizio eduki du transgaiaren aurrean? Edo, ze uste zute eduki duela? Da lotzeko. Ze bestela lotuko nun zabatze horrekin. Nik uste ez dakitu lertzen ari dan, emakumeak ezabatzearena, ze ematen du goza bat, zan edo, oantxe, guk asmatu duguna, baina bueno, hau da, translegearen aurrean erabilidan argudio, eta kakotxak ondo ikus daitezela YouTube-en ere, argudio bat, ez? Bapatean, lege batek eskubideak eman ezkero, kolektibo bati, beste batekin talkan jarriko dira, eta hori, noski beti begiratu behar dala, ez? Lege baten sorrerak ze beste sujeto eragingo dien, eta hor dator emakumen ezabatzena, ez? Edo nork erabaki badezake, nordan emakume sujetoa bapatean ez dago. Eta, bueno, horretik hasiatik esaten nuen, nahiko friboloa dela hori pentsatza itzulek esan duen bezala. Zemen ez du inorrek askatuko bere entidadea, ze garesti ordaintzen da gizarte honetan pausu hori. Esan nahi dut, orduan, emakumeak ezabatzea da termino bat erabiltzen duena pixka bat ez da bai da niretzako antzu xamar horietan, ez? Eta, orduan, lotuz Euskal Herriko Mugimendu Feministarekin, obviamente nien ez Euskal Herriko Mugimendu Feministaren ordezkari bakarra, baten bat izango naiz. Baina bueno, urte asko badara matzator militatzen, eta gainera esan dizudan ikuspegi horretatik, esan nahi dute ikuspegi transfeminista batetik, eta transsexualitatea barne hartze agatik, borroka egin dune korronte batetik. Eta, bueno, hemen badu bastekide batzuk ere bai, baina uste dut ez dala izan gatazka odoltsu bat, inoiz, Euskal Herriko Mundu Feministan, gatazka ditzea ere nintzake atrebituko horrela bere potoloan, hausnarketa bai, eztabaidak bai, nola izendatu, nola ikusgarri egin. Euskal Herriko Mugimendu Feministan, irula urte damazkigu emakume boiera eta trans jarriz. Edo emakume asterisko horrek iradokiz emakume izaeraren ez esentzialtasuna, ez? Orduan, eztabaidak beti jundira inklusioaren bidean, ez esklusioaren bidean, ez? Claro,
hori da esango izutera, nik Euskarriko Mugimendu Feministan daukadan esperientziatik, eta bueno, militante aktiboa, eta esan edete, ez da bia guztietan egona izena da. Orain, tola, botago, Twitterretik, bat esango edet, Estatu Espainoletik, eta aldi berean gainera, Inglaterratik, eta Estatu Batuetatik, heredatutako debate bat da, emakumeen ezabatzearena, TERF deitutako mugimendu horrena, transeskluienteak diren feminista radikalak, beraiek bere burua horrela izendatzen dute, gero batzuetan zaten dute ez insultatzeko horrela, baina beraien burua ez dakite oso ondo. Euskal Herrian azaltzen da orain hilabete batzuk Twitter kontu bat, eta horretik ez nago ridikulizatzen, eske horrela izan da, orain dik ez dakit izena bizenez nor diren persona horiek, ze dituzte izeni gabeko Twitter kontuak, eta azten dira debate hau ekartzen gurera, ez? Euskal Herriko feminista erradikalak izendatzen dute beraien burua, horre mina asko maten duz, batzu feminista radikaltzat izan dugu gure burua orain dela gutxi arte, eta orain, ostra. Eta azten dira, nire ustez, debate faltsu hau jartzen mai gainean, existituko balitz bezala mugimendu feministaren barruan. Egia da, urte pandemiko honetan ez gerala asko bildu fizikoki, eta egia jardunaldi batzuk ekiko bagenitu, endela urte eta pikoki genitu, orduan horra arazua gongo izan balitz, mai bat egon zan boste egon zidan, eta mai bat izan zan transsexualitatearen gaia jarrizuna erdi-erdian, ez? Eta egon ziren ez tabaidak, baina ez termino hauetan, desa luego. Orduan, jendea daukar kriston lioa, ez? Ikusten ditu euskeraz, tuiteatzen, goza transfoboak. Edo dudan jartzen, legeonen lakotasunak, ez dut inoiz kointziditu, Euskal TERF batekin, debate sano bat eukitzeko espazio bat. Ez Twitterren bakarrik, bestela ere, hau da, hitz egin dezagun, lege hartu dezagun puntuka, eta mejoratu dezagun, hain zuzen ere, transek eskubide gehiago ditzaten, ez? Baina ez dut inor ikusi legea mejoratu nahian, ez? Azkenean da, transfobia ezkutuko bat, feminismoaren izenean. Eta hori, bai, atrebitzen izaten, Euskal Herriko Mugimendu Feministaren gehiengoa, ez duela komulgatzen. Eta behatzak harrapatu behar maitutu hain txertan hau esaten, ba denbora jarriko nonen etokian, ez? Baina argi dago batzuk ez gara lan mugituko hortik, ez? Eta, bueno, ikusi besterik ez dago, estatuan barrena, TERF mugimendu hauek edo Partido Feminista deitzen diran hauek, zeinekin ari diran aliantzak egiten autonomia erkidegoetan dauden translegeak ditzeko, nahintxe bertan sartu dute Andaluziakoan enmienda bat atzera botatzeko, existitzen zen lege bat, EAN ere badaukagu, eta emakumeak ez dira borratu, Nafarroan ere badago antzeko bat, ez zehazki horrela, eta ez dira borratu, eta zeinek seiatu ditu, zebi partidoren, venga, spoiler, Vox eta PP-ren laguntzarekin sartu dute. Orduan, ba, Vox, PP eta feminismoa uztartzen ditun mugimendu bat, ba, bida, nera izpak ez dira. Eta hori uste eta atrebitzen naizela, neko kategorikoki esatera, Euskal Herrian dauden dagon linea orokorra dela. Ez da bai datu ezakeguna? Bai, eskerrak, eta jarraitu ezagun, ez? Eta fintzen, eta alba da, hobetzen, eta transeskubideen alde, eta transmovimendua feminismoz blaitzen, eta feminismoa transmovimenduz blaitzen. Baina ez da on dibiziorik, ez da zatu behar. Eta jabukatzen dut, moskeatuta ere bagin, denan ez, eta nur, zein dira, ez? Ez genei, hau, zein dira? Esertzeko bada ere horrelako mai batean, eta imposiblea da, ez? Baina bai, baina itzole oso estena polita izan zen, aurtengo martxoak 8an tokatu zitzaidan Donostian egotea, bakizu petoarekin, ba, hilaretan, eta segurtasun zeak ezatzen da, orduan, manifa guztian aurrera atzera ibiltzea tokatzen zaizu. Eta han ikusi nituen Donostiako feminista radikalak kartel propioarekin. Eta zira literalmente lau pertsona. Orduan esan hon, home, martxoak 8an, egun ahondian, lau juntatzen badira, ba, lau izango dira. Eta itzole zijoan, zuetzen konturatu, bi filatzerago. Eta esaten, ze estampa politia, porque hau ez zauden, pankarta transfobikoekin martxoa 8an, eta itzole, bla, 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 zani, aitzole filara. Eta fiskatola, ez? Orduan, bueno, debatei leku bat eman behartzaie, eman behartzaie importantzia movimentu hauei, baina daukatena ere, bai, eta netzako hori temperatura hona da. Eta gero ez da baiatu guztia, baina aldala bai izena bizenekin, edo aurpegira, edo, bueno, argumentuekin ere, bai. Eta jazta, nire esilduko naiz. Bai, badakit sartu nahi zaretela, baina jarraitu behar dugu, eske gaude superlarri. Zerbait puntu? Bakarrik gaitzeko, ba, nik uste dela, oza, adibidez, niri jabete hontan, eskaini diate hainbat eta hainbat debate egitea, ez?
publikoak eta bueno, hainbat esatetenean izan dira 5-6, eh? Eta badirudi bueno, izango detela debate bat kainaren 23an, bueno, ba norbaitek bueno, ba, osea, presta gertu dalako debatea izateko, ez? Ni era bat ados nago, osea, azkenean kontu hauek sortu dira ez ezagutzagatik, ez? Eta nik uste moduriko berena dela, ba, eseri, eta hitz egin behar dena, lasa, nik ez diot inorri emango feministaren karnetik, edo horrelako ezer, nik uste esertzea eta gauzak amuen komunen jartzea beti dela berazgarria, baino bai pixka bat emateita ditzera, nola gero benetan ba hori, 6 proposamenetatikan bakarrik eta ez dakito azkenan ospatuko dan, eh? Baino bakarrik atera dela pertsona bat holako debate bat izan nahi duela, ez? Orduan, bueno, ba horrek ideia bat ematen badima dugu, ba zenbat pertsona izan daitezken, zenbat feminista izan daitezken posizionamendu hau ba defendatzen dutenak, ba nik uste nahiko esanguratsua dela. Ni esaldi bakarra botakot. Nentzako, errespetu guztiz, nentzako feminista ez ditut kontsideratuko pertsona bat, bestean eskubidea zabaldu nahi dutenak. Besterik gabe. Vale, bueno, ego da, no? Un poquito. bueno, ella komentatu dezute, baina bosgarren galdera da, lege honek genero violentzia pairatu duen emakumea babes gabean utziko luke bere bikotea emakumea dela aldarrikatzen badu. Hori ere esan dute TERF hauek. Baina, esan nahi dut. Hau da ez, pentsatu dezagun. Bikote heteroseksual batean nago, fijate ya, zientzia fikziona zen naiz. Bikote heteroseksual batean nago, nire bikotea gizona da, tratu txarrak ematen dizki, dena delakoa, denuntziatzen dut. Eta orduan hauek esaten dutena, orain bera jungo da juzgado esango du, ez, emakume ba naiz. Eta orduan ja ezingo da juzgatu. Eske hau da argudio ni bera, ez? Orduan da asteko hori egiten badu erasoa eta gero lehenago egin du delitua, beraz berdin du gero noiz aldatzen den asteko ta bain. Baina demagun norbait dela inperbersoa gizon bat aldez aurretik planteatua daukana tratu txarrak emango dituen gizon bat izango dela. Eta orduan aldatzen du legalki. Horreta dakarri guztiarekin, eh? Esan dugu. Lana, bueno, baina aldatzen du legalki premeditazioz gero tratu txarrak eman alizateko eta libre ateratzeko, markatu, nik emakume zela tratu txarrak ematen baizkio beste bati ere badaukat penalizazio bat. Ez lege horrekin akaso, baina. Vale, hori egingo balu ere, fraude legal batean bat egiten ariko litzateke, eta lege guztiek daukate erabilera txar bat. Eta hori izango litzateke, erabilera txar bat. Eta hori ere frogatu beharko litzateke, vale, oso enbroi oso izango litzateke, baina ez zehatu litzateke. Hala ere, hori pasatuko balitz, demokaten, arrazoia da beste milaka, ehundaka milaka pertsonen eskubideak ez bermatzeko? Batzuk lege hori gaizki erabiliko dutela argudiatzea, argudio bat da beste milaka pertsonen eskubideak ez bermatzeko? Ba ez dakit. Eta gainera, mugimendu feministako kide ustezko entzuten didanean, esaten diet, gogoratzen dezute indarkeria, bueno, genero indarkeriaren aurkako legearekin zenbat esan ziguten ze gaizki erabiliko zen hau gizonak izorratzeko, gizonak arruinatzeko, gizonak kartzelara bidaltzeko, eta gaur egun da fraude nibel bajuena daukan lege bat, ez? Eta hori gogorazi behar dugu. Beti, norbaiten privilegioak dantzan jarriko ditun lege bat aprobatzen denero, mugimendua dago, eta hontan ere nik uste berdina dela. Eta demagun enmasa hau pasatzen dela, lasai, mugimendu feminista horrengo dela mugitzeko fraude hori izalatzen. Osea, zen nahi dut. Hortarako gaude, ez? Orduan eri dutzen zait, beste argudio oso enrebesatu bat, oso hipotetiko bat, eta prezio oso altua pagatu dezaketenak beste persona batzuk izen horrenen. Bueno, ba, labur-laburre bai gehitzeko, erabat ados, ez? Baina eske gaina, osea, badakagu beste herrialde batzutako esperientzia nun horrelako legeak jada badauden. Aintzinakoena da Argentina, 2012an onartu zen, no? Horrela antzeko lege bat, eta benetan lege fraudea egin duten gizon hauen, ez, jipoitu edo bortxatu, eta gero emakume legalki erregistroan emakume izatera pasa diren hauenen portzentaia oso txikia da. Ez da denuntzia faltsuen fenomenologia, osea, berbera izango litzateke, ez? Eta gero, orain imaginatu gaitez
gizon bat jipoitu bortxatzen duena eta gero bere bizitzako arlo guztietan dokumentazio erakusten duenean emakume bezala identifikatua izango dena? Zer, nik esaten dut, oza, gizon hauen perfila nahiko misajuna izaten da, eta ez dute nahi emakume bezala identifikatuak izan. Osea, ja pixka bat lurreratzen gaia, eh? Osea, niri oso zaila iruditzen zait, horrelako perfila daukan gizonezko batek pauso hori ematea. Eta gero, topatuko da, ba, aipatzen ari gehan arazo guztiekin, osea, jungo da bankura, eta esango diote, hau emakume baten denia da, baina zu gizona zea, edo jungo da aireportura, eta ez diote utziko galdian sartzen, bere dokumentazioarekin arazoak izango ditulako, osea, trans egoeran dauden pertsonek pairatu izan dituzten gauza asko, pairatzen hasiko litzateke bere egunerokotasunean, konpentsatuko lioke horrelako aldaketa bat egitea, eta, bueno, eta bai, nik uste dortik anta gero beste gauza bat baita ere argi usteko. Osea, sexu mentzioa aldatu daiteke, izen aldatu daiteke, baina DNI-aren zenbakia ez da aldatzen. Orduan, legearen aurrean, nola, bomba de humo bat egitea, eta legitea ere ez luke posible izango, ez? Orduan, nik uste, ba, pixkat aterrizatzen bari maitugu gauzak, ba, gertatuko dela kasuren bat, agian gerta daiteke, jarri daitezkela neurriak, eta neurriak jartzea, ba, orain tokatzen den ibilbidea da, osea, behingo zer registratzen bali da kongresuan, gero ibilbide luze badagor, lege horri ekarpenak egiteko, emendakinak, zuzenketak, eta hori dena, geratzen den ibilbidea da, bueno, ba, zentra gaitezen horretan, ez, baina berez, oso zaila da fenomeno hau, oso fenomeno generalizatu bat bihurtzea. Vale. Bueno, oso argi geratu da, ez? Vale. Bueno, pasako gea komunak eta aldagelak nola arautu beharko lirateken galderara, ez? Hoi ere oso pirbilan dago, hain. Ze uste dezute? Bueno, nik apostu bat ditet generoengatik ez markatzea, ez, eta bueno, beldur asko sortzen gai badala ustet ere, baino leku askotan egitean zerbait dala eta aldiala itxi atekin, ez, eta leku askotan daola eta zala inongo arazoik sortzen. Orduan ustet ez ahora besteko zakit, nondik sortzean lan besteko kexak, ez. Azkenian beste batzuei ulertzet, ez, emakon meldurra, ba, jaietan, ez, batez ere sortu daitezkeen arazoekin, baino azkenian beste pertsuen asko ire bizitza aldatu bizaieke. Orduan, izte mani maia, nik ustet, bueno, sartzen digala ere, ez daudenian, osea, generoen gati markatuta daudenian ere gertatzei ala, ez, orduan, ustet ez ula bikoiztuko, nero ustez bentzat. A ber, komun-komunen alde, aspalditik aldagelekin akaso beste bide bat daukagu egiteko, ez? Egun batetik bestera oinporik iroldegian jartzen badituzu, aldagela mistoak, irekiak, ez gaudu dituta. Tamanez, ez gaudu dituta, ez badauk azorengetatik, bestelako gorputzekin eta esanetena ja ez, transgorputzekin, ez? Emakumezkoak, gizon gorputzekin biluzik konpartitza espazioak eta viceversa, ez? Nik uste dut ondo dago la individualizazioarena, baina nik uste dut gorputzak ikusi inbarritugula, ez? Eta daude gorputz mota asko, daude diversitatea funtzionala duten gorputzak, daude kanonean sartzen ez diren gorputzak, ez? Orduan, gauza badian neurri teknikoak, hau da, aldagela bat nola antolatu, pentsatu beharko genuke begira zabalduta, tematika bakarra ez da generoa, ez? Eta sortu daitezke espazio seguruak aldatzeko, norbera nahi badu bere zer aldatu, edo guraso bat dijoalako beste genero bateko umearekin eta bernu sartu behar duen aldageletan, bueno, horrelako zeak ez, oso, orduan, bueno, niretzako, bida, problema bat baino gehiago, aukera pila bat ikusten dizkio dan afera bat aldagelena. Egia da, ze pentsatu arazi behar digu, azkenean genitalidadearen reduzionismo horretatik atera, eta baino horretan gabitza itzaiten. Gehi, beste arazo guztiak, eski guanik ez da nahi gizon zisekin aldatu. Claro, vale, baina horrek esaten du horren kontrakoa dela bi generotan banatutako aldagera ukitzea? Ez da ere. Orduan, nik uste dela zerbait probatzen hasi behar deguna, aldagela seguruak sortzen, ez dakit ez, eta bitartean baita ere pedagogia izugarria egiten.
Ze, azteko eta behin, zu jarri dezakezu, aldagela bat, esagut, transpersonentzat individuala, eta besteok jarraitzen dugu gure kasietan erdi eroso demagun, baina hori zareke partxe bat, momentu batean. Aukerat, emateko akceso bat norbaiti, ba, gimnasio edo porikiroldegia leku batera. Baina, bal jarri beharko da kartel bat, demagun emakumezkoen aldageletan jartzen duna. Posible da, hemen, zuk zakildun emakume bat ikustea noizbait. Eta ez da konfunditu aldagelaz. Zan nahi, edukatzeko momentu bat da, transgorputz bat lehoietara botatze bota aurretik, adibidez. Zeni aldageletatik botatzen haute. Zan nahi, neguan bali manua sarreran, oi, txabat ez konfundido, no me konfundido, bale, neri ez dite krisi identitario bat egiten. Baina bai ikusten ditze violentoa da, eta esaten diet, beti esaten diet berdina eta ikaslei ere bai. Noiz bai konfunditu zate komunez edo aldagelaz? Zenba segundu tarratu ez dute konturatzen konfunditu zinetela? Milesima kontua da. Ze oso baratuta gaude. Orduan, norbait sartzen bada komun edo aldagela batera eta jarraitzen badu aurrera, ez dalako konturatu edo konfunditu dalako. Da hor egon nahi duelako, ez? Hori da pixka pentsatu behar duguna zizbegira da horretatik, ez? Atentzioa deitzen hasi aurretik aizu. Zene, gero daude mila egoera, ez? Baina, orduan ikustet hori guztia hasi behar dugula pentsatzen, ez? Hasi aurretik bakarrik arkitektonikoki soluzionatzen edo espazialki soluzionatzen hori. Bidean jun beharko dut, ez? Espazialki eman beharko dirako errestasun batzuk, baina akompainatu jun beharko du hausnarketa kolektibo batekin. Eta gorputzen inguruko begira batekin, eta kontzientziazio batzuekin, eta gorputzak ikustearekin ere bai. Zabarkatu, gorputz batzuk ez dira inoiz ikusten. Biluzik. Ez da sozialki. Baina esan edo, gurpildu nadukion gorputzak, esan edo, diversitate funtzionala, loditasun batetik aurreko, ez ditugu ikusten, orduan, nik kuadrikulenak beldur hori sortzen dit. Ea zitu, ote ditugun tapatuko berriz gorputzak, ez? Orain, ez daka soluzio ikusi ez duten bezala, baina uste, hausnartzen jarraitu behar degula eta probatzen. Aldagelen kontua. Ez daukat asko gehitzeko, esan ikustet oso egokitzein dula itzein dezu. Katxalin, bai, pedagogia hori egin behar da, eta noski, osea, gustatu zait, esan dezun mezu bat, osea, azkenan, ez gaude gorputz batean, gorputza gara, eta garen eino horretan, baita ere, osea, erakusteak kriston pedagogia egiten du, eta, bueno, eta baita ere, besten begiradaren bitartez, gure gorputzak ere maitatzen hasten, gehar du, nik uste, ba, kontu honekin dagoen hausnarketa asko zabalagoa dela, ez? Nik bakarrik umore puntu bat honi emateko, baina ez dut, honek ez egin, ez batzuten nahi, baina nik adibidez, gero eta gehiago batzutan sortzen naiz supuestamente gizonezko entzadien komunetara. Ze askotan, oza, pixei merbalima eta asko azkarrago dihoa, eta adibidez festetan, adibidez, oen Bilbon ez da azten nagusia egongo dela, baina azkeneko eta junitzanean kriston kolazion emakumeen zean, eta gizonezkoa hasi joan super azkar. Eta gizonezkoen sartu nintzen da esantzia den, txika, que te has confundido, que te has confundido. Eta nik esan duen, sí, en que me he confundido? Me dice, no, es que este es el de los hombres y aquel es el de las mujeres. Eta nik esan duen, no, ese, según pone, es el de los que llevan falda y aquí los que llevan pantalones. ¿Y yo qué llevo? Bueno, ya, bukartzear gaude, orduan, norbaitek galderarik baldin badu, bota dezake, eta bitartean, pentsatzen duzuen bitartean, botako denik beste galdera bat, bale? Zer gertatzen da kirolean, zer arazo egoten ari da orain kirolaren kontuarekin? Paso. Osa, esan nahi dut, ez da zergatik, eski igual da itzaldi bat. Esan nahi dut, eski igual hori bera da itzaldi bat, ez? Baina, bai izango tengo zabakarra da, orain dagona da, kontrol, osa, da absurdoa ikusten ari da, askotan materialki, ez? Orain dagona da, kontrol biologizista genetiko eta hormonal bat, hortik ateratzen dira gorputzen, eta horre problema bat ekartzen duna emakumei indarrak endu araztea eta gizonei ematea. Orduan, dibizioa, problema ja badago dibizioan, ez transpersona da duelako. Dibizioa bera da problema. Eta gero da oso komplejua, baina baita ere regulatua dago, emakumeen kontra.
Baira, ezabatu ez, emakumeen potentzialidaren kontrarregulatua dagoen merkatua da. Merkatu deitu dion nahi eta. Bai, eta, a ber, kontu honetan beti itzei, oza, gaina plazaratzen ari den debatea da beti eliteko, oza, eliteko kirola eta... Osa, gero, egunerokotasunean, hemen baseko kirola eta taldeetan eta horrela sartzeko nik uste nahiko, osa, nahiko ondo konpontzen dela jendea, ez? Kirol kompetitiboa eta elitearen horretan sartzen bari magea, ez? Sponsorrak eta olako gauzak, ez? Eta nazerteko bidaiak eta olako dela, baina hori azkenean, osa, hor zen bat pertsona idea muitzen, ez? Eta gero gila da, osa, azkenean, Kastar Semeni atleta hau, adibidez, ez, paradigmatikoa da bere kasua. Beak sortzen du, ba, testosterona gehiago, estandarra, baina testosterona gehiago. Eta orduan horrek ematen dio indar esplosiboa. Eta zer egiten dute? Joe, ba, bere gaitasuna gutxitu. Ez? Eta hori, Usain Bolti egiten zaio noizbait, bere gaitasuna gutxitu. Usain Boltek ere seguro, lortze ditun markak eukitzeko, badaukala berezitasunen bat, baina Usain Bolt gizona da. Eta badirudi gizonek ez daukatela toperik, ez? Orduan, nik hausnarketa hori, era bat konpartitzen dut. Eta gero esango nuke beste gauza bat. Eta da, kontu hontan, badirudi, kirolean balio duen ezaugarri bakarra dela indar esplosiboa. Osea, beti ari gaitz egiten indar esplosiboa daukaten kirolak. Baina eske orduan, ze gertatzen da, adibidez, erresistentzia edo fleksibilitatea ezaugarri nagusia duten kiroletan. Osa, hor badirudi, beti, transegoran doden emakumeak galdu egingo luketela, baina eta horri buruz ez da inoiz hitz egiten, ez? Orduan, nik esango nuke, kirolean, ba, osa, komunetan bezala, ez? Edo aldageletan bezala. Hor, badago hausnarketa bat egiteko, pedagogia bat egiteko, eta batez ere, nik uste badala garaia, kirola eta kirol kompetitiboa ere bai, nola antolatu eta nola ordenatzen dagoen hausnartzeko eta ikusteko ea badauden aukera gehiago ba beste kompetizio mota batzuk edo beste klabe batzuetan sortzeko. Adibidez, ez dakit, arraunean egon daiteke ez dakit ze ezaugarri dauzkaten kirolarien talde bat edo talde edo kompetizio mistoa egon daiteke, ez dakit hor. Nik uste badagola tartea ere bai hori kreatiboak izateko eta nik uste bueno, aukera polita dela gure burmuinak eta gure kreatibotasun hori martxan jartzeko, eh? Baino debatea nahiko murriztua izaten ari da eta askoz elementu gehiago daude jokoan. Nik aldetuko nieke hain espertuak dian pertsonei hormonetan eta benetan dakiten nola eragiten duen hormone guztiek gure korputzetan. Ze bentsat testosteron hartzo daun pertsonak, o mutitransek, bukatze dugu ezin deula askotan kirolain ze mina dakau leko guztitan, ez? Osa, ez dakau, indar gehiago dakau berez, baina realitatea da resistentzia asko txikiagoa, ez? Korputzaz izorratzeula izugarri hor duen, bueno, snartzeko pixkat, ez? Uste dela hor. Baldago galderarik handikan? Bai, vale, arratu. Bueno, eskerrik asko, ba, bueno, lauloi eta torrezaten guztioi. Ba, atxekina da beste bat zei entzutia, ba, pixkat, ez, honen inguruan, eta nire informazio asko falta jatu ondu ikasteko asko daukat, pedagogia asko hitz egin du. Eta, ba, ni bakarrik, eskerrik asko. Bueno, nahi nabana anekdota kontau aldalekuekin. Justo, ba, eske, bueno, gai hau beda, ez, beti izan da, batzuendako delikatua, ez? Ni lan aiten aban enpresa batian, 200 langile ziren enpresa batian, ez? Labadorak itzen. Eta holako batian, ba nik ja enpresa guztiari esplikatu notzan, bueno, banan-banan gainera linean itzen aban lana, komodin baten bezala itzen aban lana linean, eta juten itzan, ba, postuz postu, orduan ba, jendeei kontau itxen, otzan ez, bueno, ba, hemendik aurrera, ba, behitxu, ni isotz izango naiz, ni naiz isotz, eta, ba, hori, ba, poliki hasiko naiz, mutilen komunetara joaten, ez, ba, hori, komentatu zidaten, bueno, sentitzen eizen tokira joateko, ez, eta,
pixka preparatzen jendiari burua, ez? Ba esan, bueno, hasiko niz esaten, ba, ez izateko hor, ba, ez? Esan duguna, ez? Pixka prestatzen joan biagala, eta, ez? Eta alako baten, ba, ja, hasi nintzen. Zaitxi, lehen hau, juten nintzen, hirugarren solairuraino, hasi nintzen joaten, neretako esklusiboki komun bat erabiltzenan. Ez nukan ez da aldalekua. Komun batian sartzen nintzen, eta komunian aldatzen nintzen. Ze, ja, osea, nesken aldalekua utzi nebanetik, ba, sartzen nintzen komun batian, han, azkenengo solairuan, eta han aldatzen nintzen, ez? Neskek esate zuzten, ez eukela prinsipio zarazoik edo, baina, bueno, ni be ez nintzen igual momentu horretan be erosoegi edo ja sentitzen, eta, ba, esan eban, bueno, ba, jungu naiz, komun batera, jak ez dakaten besterik. Bueno, ba, sinitzen nian gizonezko kubunetara ja joaten, ez? Bakarrik ninduien eskua garbitzera, txizeitzera, oza, jendeak kubunian itxen daren gauzetara, ez? Ba, olako batean batekin aurkitu nitan, zegoen olako leio bat, ez? Gizonezko kubunian, esken nian ez zegoen, baina gizonezko nian zegoen olako leio bat, eta berak barrutik ikusi ninduen. Eta orduan itxin sostan atia, eta sostan lagatzen sartzen kubunian. Eta... Ba, ni, karo, momentu bultzei, no, ba, pixkata, ber, dejame, oza, ni, ba, txantxetan ibiliko da. Irten zan, eta zizan oiuka, mundu guztiari, ayudarme a sakara la xaxa, ayudarme a sakara la xaxa. Eta batez ostan besotik, eta tira itxez ostan, eta jendeari eskatzen laguntza nerietaratzeko komunetatik. Bo, zeren linea danak begira, eta ni pixka lotxotuta ya. Bueno, ni que esa tenía, vaya, a ver, que yo no te voy a hacer nada, es que gainera gracioso moduan edo kontatzen dut, baina esaten otzan, que yo no te voy a violar. Yo no te voy a hacer nada, solo voy al baño, voy a orinar, ¿es? Y lavarme las manos como todo el mundo. Handik egun batzuetara, zuzendaritzatik deitzen doste. Eta claro, nik orduan ondio legalki ez neukan zuzenduta, ¿es? Nortasunagiria. Bakarrik izena na nauka nola baitina. Eta zuzendariak esan zian, beitu, gondiek keja batzuk, honen inguruan hitzein behar dute, gondiek keja batzuk, eta igual lagabearko dozu gizonezko komunitara joatia. Eta zanotzen, zelan. Eta bai, eske, a ber, zenbat keja izan di, eta gutxi, nik ulertzen zaitxut, esatez bostan, ulertzen zaitxut, baina... Eske guri jau interesatzen konfliktua sortu leik eta ez dakizerta. Eske gorputzak impulsuak dauzka zen zoztan. Eske el cuerpo tiene impulsos. Eta zen otzan, impulsos, y yo no tengo impulsos. Ni egon naiz, nesken aldalekutame bai, ni egon naiz, y no me tengo que autocontrolar. O sea, ¿qué tenemos que hacer? Baños para... O sea, ya por categorías, esta, claro, en un momento a no leer, déjaten. Baños para lesbianas, baños para gays, baños para no sé qué, hola, ¿ves? Oso esaten nahi da hor, porque impulsoak zen nahi du, baños para violadores, entonces ezen badute aguantau, ez dakite ez, que komentario horrekin jagatu nahiz, oza, historia guztia oso razio sokuntatzen nahizia, baina irudetzen oso fuertea. Bai, fuertea da. Argumento hori da, markatu moztia, baina... Ez adoz, ez guztiz adoz, oza, nik esan otzan gaineraz, nizen eiz automata bat, oza, zurekin adoz nire otzan guztiok ikasi bia dugula, gure horputzen impulso hori kontrolatzen, ez? Zer da hau? Eta, bueno, ni alabe azkenean jarraitzunan gizonezko komunitatea impultxuak, zindosue kontrola usuek impultxuak, eta bestiok, bai, oza, zuretako ni ez naiz gizona orduan, eta, oza, emakumeak aldabe eta gizonak ezindaberen gorputzan impultxuak kontrola, o nola da, hau, ez? Oza, oso gogorra irubitzu jaten. Eta, zato dut, jarraitzunan jute mutilen komunitatea, bai, bai, ba, hori, ez? Azkenian zailkapen bat edo inbiar dala edo, ba, ni adibidez gehiago pentsatzen dut hori, izan beharko liakela, pedagogia bat guztiok, ba, oso ondua saldu duzuen, niri guztu japioa zela saldu duzuen zuek. Ba, hori, ez? Ikasi behar duten emakumeak eta ikusi alditzu zula, bulba daukaten gizonak, gizonsko komunetan, eta, kese, oza, mesu hoie jun... Piskat edatzen, eta ba, hori, ez? Bueno, egiten zabiztena oso ondo, primeran, osea, eskerrik asko. Duzkete, komun batzuk, mikrofonoarekin arazoak dauzkate. Pertsonentzat, nik hori proposatzen da kategoria berri bat. Justu dago, erakusketa bat komunen inguruan, hemen, orduko gela. Toma.
Eta nola generoan arabera nola dauden banatuak, herrialde ezberdinetan, eta interesantea da, hola, joteko. Zer proposa? Beno, ba, ez baldin badaude galderak, moztuko dugu ja, oso interesgarria izan da, eta badakit danok emango genituzkela, bueno, galdera bat dago. Bueno, ikusiet gauz asko itzen zutela translegai buruz, baino nik uste daola bai beste puntu bat oso garrantzitsua dela ez bitarrak dian pertsonak bere autodeterminazioa ere eukitzea eta bai DNI-an jartzea ez bitarrak dian. Bai, guztiz ados, eta gure elkartia, bueno, uste jakina dola, ez, pixkat hori ere barnean sartzen saiatze gehala, ez, eta guztiz ados, uste lege honek ere pixkat alde batera uste gula askotan, eta bisibilizatze gehala, guztiz ados. Baita ni ere, apuntatuta neukan, hor pendiente, esan detena ez, legean inguruan ez tabaidatzen dugu, eta ari gara gehiago borrokatzen, ea, ezakit, hori, bortxatzai edo tratu txarrak emango egutu norbaitek egingo luken, eta ez gaude mejoratzen, mejoratu behar den gauzetan, eta ez bitarren kasua adibidez, ba, kontemplatu beharreko zerbait da, eta gainera realitate bat gero eta presenteago gongo dana, eta nik uste dut instituzionak irantzun bat ere eman atzaiona, osake, topea doz, nik apuntatu da neukan ere bai komentatzeko. Bueno, ba, otxaiaren lauan filtratu zen borradore hortan, ez da agertzen, baina gero gehitu dute kontu hau. A ber, hor, bueno, esan deguna ez, osea, behin kongresoan erregistratzen denean horri bilbide luze bat egongo da, baino otxaiaren laua ezkeroztik, bai, osea, kontu hori gehitu da. Bueno, bai, osea, kontu hau ez bitarren errekonozimendua, eta gero ere bai, bueno, baita ere orokorrean, zehor badago beste filosofia bat atzetik, adibidez, dokumentuetan ea sexuak agertu behar duen, edo ez. Osea, gure DNI-an, aber, sexu mentzioak agertu behar duen, edo ez. Eta hori ere, hautazkoa izatea. Osea, agertzea, edo ez agertzea. Zer, hori da, pixka bat erreflexio bat, hausnarketa bat, orokorra, ez? Zergatik agertzen da hori, eta beste gauza batzuk lehenago agertzen zienak, arraza edo eskonduta zauden edo ez da agertzen, eta hori bai, ez? Batzuei ondo etorri lekieke, batez ere, kustenatzen bali madituzten hor diren, hor jartzea, eta baina orokorrean zergatikan estatuak, ez? Estadoak bere ganatu behar du nere seksua, ez? Bortuan, bueno, biek denak hor daude, baina kontua bai patu duzun hori, bai gehitu da, azkeneko asteetan. Beno, ba, guztu dut orain bai, ja, maitutzat emango degula. Mila esker retortza datik, Katialin, Brian, Aitzole, eta baita ere, mila esker Hernaniko udalari, bueno, Maialen, baita, hau ere zuzendulako, Bideriko lankideei, gure tran... Eske, ez nahi zuzutra ere euskarekin, bale? Apuntatu dakat. Itzultzaileari, eta, bueno, baita ere, esan, urrengo astean, 17an, arratsaldeko 7an, egongo dela, noiz bukatzen da armairua liburuaren aurkezpena, bale? Eta, bueno, gonbidapena luzatzen dizuegula. Mil esker.